Primeran fe bat. 121, aurtengo joerak. Ikusi dugu zein izango den aurten hirigunetan somatuko dugun joera. Hau da, naturak leku gehiago hartu behar duela. Baina izu, eta barrualdeetan zer, etxeetan, esan dugu lorak eta landareak jarri behar ditugula gehiago, baina bestela zaldaketak egin behar dugu. Begira, minimalismoaren garaian gaudelarik osoikoa da, normalan altzari zuzenak edo marra zuzenak ikustea, espazioa ondo separatzeko balio dutenak. Badirudi horrek ere olaia aurten beste buelta bat ere emango diola, kurbak eta borobilak iritsiko baitira urte berriarekin batera, etxeko egongeletara, sofa kurbatuak esaterako jaun eta jabe izango omen dira urten. Erosotasuna aipatu du Maria Melok, ezinbestekoa baita etxean gustora sentitzea eta horrenbeste ordu pasatzen ditugun tokian, eroso egotea noski oinarrizkoa da. Baina baita etxean izan ditzakegun maskotak ere, ez? Gu eroso egotea garrantzitsua da, baina eurek ere erosotasuna bilatu behar dute. Bai, ziur naiz entzule askok ikusi dutela noizbait, edo dagoeneko agian badute etxean, txakurrentzat edo katuentzat beren tamainako sofaren bat, edo eraikuntza moduko dorre hoietako bat etxeko animalien deskantxurako edo entretenimendurako izaten direnak. Honezkero alakorik baldin badute, esango diogu entzule horiei azkar dabiltzela, Garaiz, moda iritsi baino lehenago dutelako, izan ere aurten, modan egongo den beste kontu bat da, txakurfikazioak edo katufikazioak izatea etxean. Moda kontuak aipatzen ari gara, azken finean, ez? Gaurkoari honetan 2022ko joerak aztertzen ari garelako, baina egia da, orain moda altzariei dagokiela, baina aurretik ere, ez, izan dira animaliak kaletik garraiatzeko kotxetxoak, ez? Aurrenak bezalako kotxetxoak, kalera ateratzeko txakurrei ere arropak jartzearena, Urrengo gomendioa aldaketa handia izan daiteke askorentzat, gero itxurari ere eragin dakiokena, babes emozionalari, arreta gehiago jartzea da, aurten modan egongo dana.